Gobernuak tematuta daudela porrot egin duen politika zaharkituak mantentzean. Alternatiba eraikitzeko aukera gizarte mobilizaziotik eta eredu ekonomiko eta sozial berri baten aldeko akordio zabalak bilatzetik etorriko da. EH Bildun politika sozioekonomikoan sakoneko aldaketa aldarrikatzen duten mugimendu sindikal eta sozialen alde egiten dugu. Horregatik, datorren ostegunerako hilaren 30erako Hego Euskal Herrian deitutako greba orokor deialdiarekin bat egingo dugu era aktiboan. 5 ekitaldi politiko antolatuko ditugu datorren asteartean. Bat Nafarroako merindade bakoitzeko. Izan ere, Gamazada izenez ezagutzen den herri matxinada gertatu zenetik 120 urte betetzen dira egun horretan. Milaka nafar euren subiranotasunaren eta foruen alde kalera atera zirenean. Ulertzen dugu, Gamazada errebolta herritarraren edukiak, hau da, Nafarroarentzat subiranotasun aldarria eta herri mugimendu bateratzaile izaera adibide baliagarriak direla gaur egun ere.